Nigaten eiz Afrikara ideia batekin, desarrollo. Jan, primum vivere deinde filosofare ez, jan, lehen da biziko gauza, eta bueno, gu baditugu ahalmena, gu zuriak bertzen gainetik gaude, eta gu baditugu ahalmena horrelako gauzetan laguntzeko. Han ikusten dut, araztua ez dela, ni bizitu nintzen 2 urte, urte batez hiriburuan eta bertzean la selva, eta orduan ikusten dut gauza bat, ez dago inolako irtenbiderik 3. mundurako. Bakarrik izaten aldena da, lehenengo munduan sozialismoa balin badago, bertzeak ere persona bezala tratatzea eta harreman komertzial justuak izatea. Eta nola ez zeuden noi, pues ni orduan, etorri nintzen, tartean nik harpatu nituen han militante bat, 4. internazionaleko italiar bat, kristen militantea, bueno, harekin berala harremanetan berela atxilotu zuten, eta han hasi nintzen nik kartzelera gaten bizitan. Ni Bamako kartzela zautu nuen oso ongi orduan. Gero Parisko irakasle bat ere bazegoenan klaseak ematen zituena, maiatzaren 78 orduentxe gertatua zen, eta bazegoen gero Brusara joan nintzenean ere bazegoen bertze gazte bat irakasle, hori ere maiatzeko borroka guztietan ibili, eta gero, nik politikari buruz nekin gehiegi, baina horiekin oitela bordu elkarrekin bizitzen ginenez, orduan kristoinak eta bi ikasi nituen, eta orduan itzuli nintzen unet irautza egitera. Zer egin nuen? Lehenagotik hemen zautzen nituen jenden gana joan nintzen, aizu, hau nahi dut, non jo behar dut. Eta orduan aurritunen nerekin lehenago seminarioan ibilitako 11 hemen bazeudela klandestinitatean, eta horta sartu nintzen. Baina sartu nintzen hemen, nola sartzen nintzen, bertze edozein taldetan, etzagoelako, nik ez nuen orduan erabaki ezer edo nola borrokatu behar zen, edo zein talde ziren orduan nire beharrak gehien asertzen zituenak eta, ni euskalduna izan nintzen beti, baina ez zegoen harlako ideologia bat hortan oinarri. Ni orduan oraindik torri berrian nintzen eta gehiegi eztabaida, Ganimeleko eztabaida gainera troskisten inguruan beti eztabaida sakonak izaten ziren, sakonak luzeak behintzat, bai, eta askotan ez genuen gehiagi ulertzen, baina nik orai gogoan ditudan orduko zenbait ideia da, alde batetik borroka armatuaren erabilera, ikusten edo guk egiten genuen analizian, zen vanguardia baten taldea, eta guk defendatzen genuena zen masen borrokan bitartez iraultza etorriko zela, eta ez gutxi batzuk eroiak izaten altzirenak, baina gizarte lana nolabait ere mugatzen zutena gehiago talde armatuak babestera edo berze borroka horren babestera, ez? Gu berriz orduan gure lema zen fabriketara joan behar genuela, langileak hortik hasita, lehenik iraultza fabriken barnean ekonomiaren kontrola fabriketan hartu, eta horrek edekiko gintuela iraultzarako ateak. Nik uste dut, bi ideia horiek izan zirela fronte eta partidua, eta gero masa edo vanguardia ideia horiek izan zirela nolabait ere, hor, etanren barruan eman ziren eztabaiden ondorioak ere izan ziren, eta bertze aldetik ere Frantzietik zetozen, edo Frantzian ispilu bezala erabiltzen genituen taldea, gu bagenuen elekaikoa sortu ziren Parisen, Kribin eta Liga Komunistaren inguruko horien jendeak izan zuten eragina horien sorkuntzan eta horien eztabaidetan, eta errai dut, hor bazegoela, salsa hundian, norabait ere, eta ideologia, hasten den nobizioen sukarra bazegoen gogoa izateko eta gogoa hor parte hartzeko, baina askotan ideiak nasiak eta hor duzu adibidez, Andoni Arrizabalaga, Itziarren semea, gero elekain gelditu zen. Ez da hori izan ziren, denak alde batera berzera, 6. kongresuko inguru hortan, denetek gertatu zen, eta batzuk intzuten autoa alde batera, gehienek intzuten bertzera, eta geroztik ere hor segitzen dugu,